Ongi etorri saio berri batera. Gaurkoan hurbildu gara Agotzeneako proiektua ezagutzeko Estiribarko erdigunera. Gaurkoan egongo gara Anderrekin hizketan, proiektu honetako sortzaile bat da eta azalduko digu zer de proiektu hau eta ze filosofia jarraitzen dituzte aldaketa klimatikoa borrokatzeko. Eskerrik asko Ander leku polito honetara gonbidatzeagatik. Nahi dut pixka bat azaltzea zer den Agotzenea. Vale, bueno, galdera konplexua, Agotzenea, Urtzi eta Biok sortutako proiektu bat da. Bioraikuntza da pixkatxo bat gure proiektuaren muina edo oinarrietako bat. Baina, guk sortu dugu proiektu hau pixkatxo bat jendea hezitzeko eta iraunkortasunak barnebiltzen dituen kontzeptu ezberdinei hurbiltzeko. Orduan, sortu dugu proiektu bat, oinarria hezkuntzan badu ere hartzen dituela gai ezberdinak, hala nola bioraikuntza esan bezala, turismo jasangarria ere bai barnebiltzen du, daukagu ere baratza bat, eta orokorrean gure kudeaketa sistema da nahiko iraunkorra, bai sistema fotovoltaikoarengatik, bai baltsa fitodepurazioarengatik, eta saiatu gara eredu erreal moduko bat sortzen, jendeak ona hurbildu eta ikus dezan zer den iraunkortasuna hitz egiten dugunean, zer den praktikoki hori, ez, eta bizi ahal izateko, ukitu ahal izateko, ikusi ahal izateko. Eta nondik sortzen da halako kriston proiektu bat sortzeko beharra edo? Aspaldi Urtzi eta Biok egon ginen ikasketak amaitzen ari genituela eta pixkatxo ator momentu inflexio puntu bat, ez, bizitzarekin zer egin. Hasi ginen baratza txiki batekin, horrela gure artean elkar trukatzeko pixkatxo bat, zeintzuk ziren gure grinak eta naturarekin lotura, eta bizi modu bat non igual gure militantzia eta gure lana uztartzen ziren eta bar. Eta baratza horrekin hasi ginen pixkatxo bat gai ezberdinak ezagutzen, eta horrela hasi ginen gutxinaka leku ezberdinetara joaten formakuntzak egiten, pixkatxo bat gure grina asetzen, eta gutxinaka hartu zuen ideia bat forma, aber zer egin, jendeak hemen formatu ahal izateko, gu beti kanpora joan behar ginelako, eta gutxinaka hasi ginen proiektuari buelta batzuk ematen, eta hasierako ideia zen horretatik gaur egun denera aldaketa dexente egon dira, urte asko pasa direlako, baina muinean edo oinarrian bai hortik hasi zela. Eta ze urtetan hasi zen ideia, eta ze urtetan hasi zineten pixka bat sortzen eta eraikitzen? Ideia gutxo gora bera 2015ean izan zen horrela lehendabiziko burutazioak, eta gutxinaka hasi ginen honi forma ematen, eta 2018an jaso genuen Nafar Gobernuko baimena, eta hasi ginen gainontzeko baimen guztiak lortzen udaletxean eta 2018aren udan hasi ginen eraikitzen. Hori baino lehen lur mugimenduak eta horrelakoak prestatu, eta duela kasi 9 urte, 8 Eta lekua? Zergatik leku honetan Estiribarko erdigunean zaudete? Proiektuarekin hasi ginenean, Urtzi eta Biok hemen Baiaran bizi ginen, bera Zubirin eta ni Larrasoinan, eta gerora ni Zubirira joan nintzen ere bizitzera, orduan, nahi genuela pixkatxo bat gure lana izatea Baiaran, ez? Eta joan behar izatea Iruñara lan egitera, eta ez izatea hemen bakarrik bizitzeko kontzeptua. Eta orduan, genituen aukera ezberdinen artean, soroa hau agertu zen hor batean, eta, ustez hasieran balore gutxiko lursail bat zela, baso erdian, oso maldatxo eta ikusi genituen ere zituela beste abantaila batzuk, ez? Herritik aldendua, baina hala ere oso gertu, ikusten genuen ere orientazioagatik eta hegoaldera dago orientatuta, eta hori bioklimatismoan eta oso garrantzitsua da. Eta orduan, buelta bat eman eta gero ikusi genuen hau zela lekua, egia esan da oso azkar sentitu genuen hau zela lekua. Eta zer aldatu da, urte asko ibilizarete hemen, lan egiten, eta aldatzen lana, zer aldaketak egin dituzue, zer moldatu duzue urte hauetan? Gu hasieran oso tematu agerduen formakuntzaren kontzeptuarekin eta ideiarekin. Eta orduan proiektuaren hasierak izan ziren batez ere formakuntzari lotuta. Batez ere proiektua hasi nahi izan genuelako hasieratik. Ez genuen nahi dena sortu eta behin sortuta zegolarik proiektua garatzea, baizik eta proiektua nahi genuen hasieratik izatea prozesua bera, ez? Eta orduan, batez ere hori lehendabiziko 3 urteetan
ekintza gehienak edo gure aktibitate gehiengoa izan zen formakuntzari lotuta. Antolatu genituen Nafarlan sarerekin hainbat formakuntza, baita ere beste batzuk pribatuak, eta horiek aitzakitzat hartuta, hasi ginen ere gauza praktikoak egiten, eta gauza praktiko horiek izan ziren eraikinen hasierak. Eta gero, behin ja gutxi gora bera eraikinak amaitzen ari genitularik, ikusten genuen ere ez genuela bereziko lekurik edo beharrik gauzak eraikitzeko, hortaz formakuntza praktiko horietan geratzen ginen pizkatxo bat hankamotz lekuagatik eta bar, eta hasi ginen pizkatxo turismo jasangarriari ere lehenengo urratsak ematen. Tarduan hasi ginen eraikina alokatzen eta atzean gerora sortu ditugun etxolak ere jendeari eskaintzen. Agotzeneatik esaten duzue gizakiak galdu egin duela planeta honetan bizitzeko moduan zuen norabidea. Zer esan nahi duzue horrekin? Bueno, geratu daiteke pixka bat filosofikoa, baina antzaz, pasa izan ditugu milaka eta milaka urte planeta honetan, eta modu oso jasangarrian bizitzea lortu izan dugu milaka urtetan, eta batean, hamarkada gutxitan, sortu dugu bizi eredu bat non ez den jasangarria, eta ikusten ari gara geroz eta gehiago ze adibideak dauden, zeinetan adierazgarria den planeta hau ez dugula zaintzen ari, priorizatzen ari ditugula gauza batzuk, baina botatzen ari ditugula herria gure teilatura, eta orduan nik uste dut hor gizarte bezala edo gizaki bezala sortu dugula garapen bat, jasangarria ez izanik, ez duela etorkizunik, ez? Orduan momenturen batetan ez dakit oso ongi non edo zergatik, baina sistema kapitalistak eramaten gaitu bizi modu batetara non ez duen etorkizunik. Orduan momenturen batetan galdu dugu nora eza hori eta galdu dugu jakituri bat edo ez dakit oso ongi, planeta habitatzeko modu egoki batean, ez? Beraz, proiektu honekin ze helburu daukazue? Gure helburua da jendea ona erakartzea, eta erakartzen dugun heinean jende horrek bizitzea esperientzia bat, non ulertu dezake lekuak habitatzeko modu ezberdin bat dagoela. Eta erosotasuna, konfort, estetika eta bar, ez dagoela egon daitekela lotuta ere jasangarritasunari, ez? Eta orduan hemen erakusten dugu eredu bat, bizitzeko eredu bat, espazioak habitatzeko eredu bat, natura habitatzeko eredu bat, non jasangarritasuna horrek eramaten dugu gure egunerokotasunera. Eta orduan erakusten dugu adibidez, ze aukerak dauden eraikinak eraikitzeko, baina modu jasangarri batean, ez bakarrik naturarekiko, baizik eta gure bizitzarekiko, guk pasatzen ditugu ordu pilo bat eraikinen barruan, eta azkenan horrek gure osasunan ere badu inpakto bat, ez? Orduan gu saiatzen gara natural materialen erabilpenarekin, tratamendu naturalekin eta bar, lortzea espazio bat non guretzako ere jasangarria den zentzu horretan. Orduan ideia zen hasieratik hori, eredu erreal bat sortu, eta jendea etortzea, sentitzea, ez bakarrik kontatzea. Ze askotan igual ere teorikoki kontatu ditzazkegu gauzak, baina ez ditugu benetan barne biltzen, ez? Eta aldiz hemen gau bat edo asteburu bat pasata gero, sentitzen duzu zer den hitz egiten dugunean materia naturalak dituzten abantailak, eta bar. Orduan, litzateke pizkatxoan nola teorikoki, diskurtsiboki garatzen ari den teoria guzti horiek, ez? Jasangarritasun inguruan, igual empirikoki edo gorpuztea. Vale, oso interesgarria. Gero sakonduko dugu segurenik gehiago, aipatzen duzun horretan. Baina nahi dut jakinenengo zer esan nahi du zuretzako edo zer da zuretzako beharkada energetikoa. Bale, azken finean gizakiok gaur egungo bizitzan eroso bizitzeko behar dugu energia, bai? Eta energia hori lortu daitezke modu ezberdinen bitartez, eta kantitate ezberdinetan ere. Orduan guk hemen adibidez gure eraikinetan efizientzia energetikoari dagokionez, ditugu bi irizpide nagusi, ez? Alde batetik da eraikinen diseinua egotea pentsatua energia behar ez izateko kontzeptuan, bai? Azken finean energiarik garbiena da kontsumitzen ez den energia, ezta? Orduan alde batetik bioeraikuntzaren barruan bioklimatismoa barnebiltzen dugun kontzeptua oso presente dago proiektu honetan, eraikinak daude oso ondo pentsatuak, bai isolamenduari dagokionez, bai orientazioari dagokionez, bai itzal eta guzkiarekin jolasten dugun horretan, eta gauza ezberdinekin, energia gutxi behar izateko, bai? Eta gero, bigarrenik da behar dugun energia hori,
nola sortzen dugu, bai? Modu jasangarrian sortzea. Orduan guk adibidez, hemen martxan jarri ditugun ideia ezberdinak izan dira, gure elektrizitate osoa dago plaka solarrekin sortua, eta guk ditugu gure bateria propioak, orduan ez gaude konektatuak sareetara. Hortaz, ekonomia zirkularrari dagokionez ere bai, ez dugu iberdrola elikatzen ari. Gero ere, badukagu biomasako estufa batzuk, orduan eraikina ere berotzen dugu egurrarekin, erosten duguna hemen ere baiaran, orduan ere horrek berriz ere, ekonomia zirkularra eta jasangarritasunari lotuta, badukagu ere pellet kaldera txiki bat, eta orokorrean saiatzen gara, energetikoki ahalik eta autonomoak izaten, edo behintzat, sistemak berak izatea behar gutxikoa eta behar denean jasangarria. Nola murriztu ezakegu gure aztarna ekologikoa, baina aldi berean bizi kalitatea ona mantenduz? Ez bakarrik agian proiektu honetan, baizik eta ere gure bizitza pertsonaletan. Egongo ziren eredu asko, ez? Nik uste dut egunerokotasunean garatzen dugun, da egunerokotasunean dugun ideia bat. Eta ideia hori isladatzen dugu gauza ezberdinetan, ez? Isladatzen dugu aukeratzen dugunean ze elikagaiak erosi behar ditugun, aukeratzen dugu ze arropa erosi behar dugun aukeratzen dugunean, baita ere, eta gu espreski igual gehiago horretan, nolako eraikuntzak egiten ditugu gure inguruan, eta nik uste dut dela ideia bat beti dagoela transversalki gure bizitza osoan zehar islada bat duena, eta guk hartzen ditugun erabakietan dago. Azkenean ekonomia zirkularra eta jasangarritasuna dela behin eta berriz errepikatzen ditudan hitzak, baina dela pixkatxo bat, termino paraguas batzuk, barne biltzen dutela oso ondo, zeintzuk diren gure egunerokotasunerako iparrorratzak, ez? Zentzu honetan. Lehena egon gara hitz egiten kokapenari buruz, agotzeneako kokapenari buruz, eta aipatu duzu, gauza oso interesgarria dela, norabidea. Sakondu dezakezu pixkat gehiago horretan? Bai, lehen hitz egin dugu pixkatxo bat energiaren inguruan, ez? Eta nola hoberena litzateke energia behar izatea. Orduan, kontutan izan behar dugu, eta ezin dugu ahaztu, badugula energi iturri infinito bat dela eguzkia, bai? Orduan guk eguzki hori erabiltzen dugu alde batetik elektrizitatea sortzeko, orduan horretarako baitugu plaka solarrak eta baitugu hegoaldera begira. Baina gero aparte ere, eraikinak berak, dituen kristaleekin eta bar, lortzen dugu eguzki hori aprobetxatzea. Orduan horretarako hartu behar dira hainbat neurri, adibidez teilatuaren aleroa, dimentsionatua dago eguzkia udaberrian eta udan oso altu joaten denean barrura sartu ez izateko, ze azkenean udan badugu bero desente gero eta gehiago eta ez dugu eguzkia sartzea nahi, baina neguan eguzkia baxuago joaten dela, lortzen dugu sartzea eraikinaren barruan eta erabili hori eraikina berotzeko. Orduan, hor dago orientazioari lotutako kontzeptu bat eguzkiarekin eta bioklimatismoarekin lotuta, eta horretarako, ondo pentsatu behar da, eraikina non kokatu, nola kokatu, nora begira, eta bar. Hemen dago dena oso ikasita, oso neurrituta, eta adibidez nola uztartzen da agotzenea inguruko naturarekin? Alde batetik, ekarri ditugun materialen gehiengoa dira material berriztagarriak. Orduan, gu hemendik noizbait alde behar izatekotan, hemen sortu dugun eraikinak, ez dute hainbeste galera egiten naturan, bai? Hori alde batetik. Bestetik ere, gu saiatu gara, egin ditugun lur mugimenduetan eta bar, alik eta gutxien egitea, horregatik ditugu aterrazemenduak eginak, bai parkinerako, baratzarako, eraikinerako eta bar. Gero bestetik ere, guk sortu ditugun jardinak edo lorategiak daude ere irutegi jasangarri baten ikuspuntutik eginak eta pentsatuak, alde batetik direlako landareak dituztenak behar ur kantitatea handiak. Egokituak daude hemengo klimara eta orduan ez ditugu etengabe ureztatzen egon behar. Eta hor lortzen dugu ur kontsumoa ere murriztea. Bestetik ere dira landareak urteak irauten dutela. Ez dira loreak zeinetan urtero hiltzen dira neguan eta berriz landatu behar dira. Orduan, sortzen duten estetika da pizkatxo bat naturalizatuagoa edo, ez dira hain koloretsuak rotondetan eta Iruñako parketan aurkitzen ditugun bezalakoak, baina horrek ere egiten du pizkatxo bat integrazioa paisajerekin, ez sortzeko hainbeste distantzia ez, naturak eskaintzen zizkigun lorategi naturalekin eta guk sortzen ditugun lorategiekin.
Eta gero, bueno, bai eraikina eta bai etxolak dute teilatu vegetala, orduan horrek ere bisualki amortiguatzen du pizkatxo bat sortu dugun inpaktua, ze atzean zaudenean eraikina ez da asko ikusten, ikusten delako belarra edo lurra, edo, bueno, orain dena dago sole hortua, eta gainera dago lurperatuta. Orduan, bueno, dago oso ondo integratua paisajistikoki eta uste dugu hori ere dela garrantzitsua, pues, inguruan ditugun fauna eta horrela ere, pues, pizkatxoa zaintzeko. Baditugu ere ura barne biltzen dituen balsak, eta animali asko dator balsa horretara, etortzen dira animali txikiak, libelulak eta sapoak eta horrela, baina gero ere etortzen dira orkatzak eta beste motatako animalia handiak ere ura datera. Orduan, bueno, hor ere sortu dugu pizkatxo bat, como beraientzako txoko txiki bat ere kasi nahi gabe, eta bueno, orduan, jakin, habitatzen dugula leku bat, jada habitatua zegoena, eta guk hemen egon, baina besteak gehiago kaltatu gabe, ez? Edo kaltatu gabe, orduan hori ziltzatik pizkatxo bat ideia. Bueno, eta uste duzu horrelako proiektuek gazteak landa eremura hurbiltzen eta bertan proiektuak sortzen lagun dezaketela? Bueno, hori izan da gure adibidea, de hecho, orduan esango nuke baietz, ez? Gaur egun landa eremuan ere bizitzea zailtasun batzuk dakartza, esan beharko genuke turismoa dela gaur egun landa eremuan bizitzeko ahalbidetzen duen gauza garrantzitsu bat, orduan, turismo eredu hori nola sortzeari begira ere, buelta bat eman behar zaio, ez? Azkenean ikusten ari ditugu ere beste eredu batzuk zeinetan turismoak sortzen dituen inpakto oso handiak bertan bizitzen den jendearentzat, naturarentzat eta bar, orduan, bueno, hori zainduta, nik uste turismoa izan daitekela aukera bat, landa eremuan zure proiektu propioa sortzeko, zure ideologia edo ideiekin bat datorren proiektu bat sortzeko, eta modu eroso batean bizi ahal izateko, hirira joan behar izateko. Eta adibidez, hemen Zubiriko bizilagunak nola jasan zuten proiektu hau, ze harrera izan dute? Orokorrean izan dugu harrera ona, batez ere kuriositateaz, nola den proiektu bat pizkatxo datorrela berezia, jende asko hurbiltzen zen kuskuseatzera obra prozesuan eta aber zer zen, nola lastoarekin erekitzen nahi dutela, baina hori, eta ez da eroriko, eta otxoak putz egiten badio zer, eta, bueno, orduan nik uste dut, orokorrean batez ere kuriositatea izan zela sorrarazi zuen sentsazioa. Eta gero orokorrean ongi egia da, ez gaudela herrian bertan, orduan ere egunerokotasunean ez dugu hainbeste kontaktua edo herriko jendearekin, baina orokorrean hurbildu direnak eta horrela, ongi daude, pozik daude, ez dugu eragiten gehiegi beraien egunerokotasunean, orduan, Zubitik pasatzen da Erromesbidea, orduan daude nahiko kokoteraino orokorrean, batzuk, batez ere, turismoarekin eta turismoa ereduekin, eta orduan, nik uste dut hau bizitzen dutela beste modu batez, zerbait zandoagoa bezala, eta zerbait, zeinetan gu ere nahiko txikia gara, ez gara oso proiektu handi bat, edo zein hotel edo horlakoak, izango zituen bezero askoz gehiago, mugimendu askoz gehiago, eta hondakin askoz gehiago, orduan, Eta aipatu duzu orain ari zareterela sakontzen askoz gehiago turismo ekologikoan eta bar, baina ere aipatu duzu hasiera batean hasi zinetela formakuntza eta ikastaro arloarekin. Kontatu aldi guztu pixkat zertan datza formakuntza horiek, zer kurtsoak dira, zer buruz? Gaur egun jarraitzen ditugu formakuntzak egiten, igual ez da ja proiektuaren muina edo lehen bezala, baina jarraitzen ditugu formakuntzak egiten. Datorren astean bagoaz Burgosera ikastaro bat ematera, eta hemen Nafarlan sarerekin, hezkuntza departamentorekin eta Donibaneko institutorekin egiten ditugu ere langabezian dagoen jendearentzat egurrarekin egiturak sortzeko ikastaroak. De hecho, justo orain hasi bargarek formakuntza oso handi bat urrian, eta da estatu mailan ematen den lehendabiziko aldia, eta gaude nahiko pozik, ze lortze ditugu pizkanaka, como urratsak ematen, gure formakuntzak ere hobetzeko eta eramateko beste plano batetara, ez? Orduan, formakuntzak beti bizi izan ditugu ere alde batetik jendeari erakusteko ofizio bat galtzen ari dela eta oinarri duela material naturalak erabiltzearekin, bai, esparru ezberdinetan, batez ere eraikuntzan, baina gure filosofia da material naturalak benetan erabil daitezkela gauza asko egiteko
jada erabiltzen ez ditugunak, ez? Eta erabiltzen ditugula, orduan badago ezagutza bat, baina galtzen ari dela. Orduan da pixkatxo bat horren transmisiorako baliogarria den formakuntza bat, ez? Gure nortasuna, gure izaera, gure historia, ofizioetan dago ere, ez? Beste gauza batzuetan bezala. Orduan, guretzako formakuntzak beti izan dira modu bat, alde batetik, pixkatxo bat urrats politiko bat bezala, ez? Azkenean, nahi dugu jendea hezi, egin batean ere, eta hezitu jasangarritasunean, eta horretarako beharrezkoa da beste eredu batzuk ikustea, eta formakuntzetan askotan lortzen dugu alde batetik jendea horretan lan egin nahi izatea, baina ere besterik gabe kontzeptua ezagutzea. Jende asko etortzen da ikastaro batetara, kuriositatea duelako, jakin nahi duelako zer den lastoarekin erekitzea adibidez, ez? Eta orduan, pues, bueno, igual berak ez du laboralki modu ofizial batean horretaz biziko, baina, bueno, igual ezagutuko du, hori kontatuko dio beste bati, igual noiz bet bere egitekotan igual planteatu dezake hori aukera bezala, berdina igual orategi jasangarritasunaren inguruan egin izan ditugunean formakuntzak, edo baratzeari lotutako formakuntzak egin ditugunean, edo permakultura. Bueno, bizkatxo bat azitxoak, ez, txertatzea jendearen buruan, eta gutxinaka saretzea, eta izatea gero eta gehiago. Orduan, guretzako formakuntzak beti izan da hezitzeko prozesu bat, jendea erakartzeko ere, eta jendea kontzientziatzeko. Eta gero nola izan zen aldaketa hori formakuntza, eta gero praktikoki jartzea hemen, zuen lekuan, agotzenean, nola izan zen aldaketa hori? Bueno, claro, gu egon ginen hainbat formakuntza egiten proiektuarekin hasi baino lehen, baina proiektua bera garatzea izan da guretzako formakuntzarik potenteena. Azkenean esaten dugu egin dugula unibertsitateko karrera bat izango belitz bezala, baina proiektuaren garapenean eta eraikuntza jasangarritasunean, eta orduan, bueno, gu ere izan garenez, kanpora ikastaroak egitera joan garen horietakoak, gero hemen formakuntzak eskaintzari begira, bagenekien pizkatxo bat zeintzuk ziren jende horien grina, jende horien beharrak, eta ikusi genuen praktika errealak egitearena zela zerbait oso funtseskoa. Gu ikastarok egin izan ditugunean, beti egiten genituen maketa txikitxoak, eta bar, askotan formakuntzak dira pribatuak, dira aste bakarrekoak edo asteburu bakarrekoak, eta joaten zara, estatuko beste leku batetara, eta egin duzu formakuntza eta gero buelta, ez? Orduan, tarte horretan ere ez du denbora askorik ematen, benetan ikasteko. Ematen du pizkatxo bat, lehendabiziko urratsak emateko edo ezagutzeko zer den hori, baina ez gehiegi sakontzeko. Orduan guk, egin genituen formakuntzak izan behar direla alde batetik luzeagoak, eta bestetik ere praktikak izatea errealak. Orduan, ideia horrekin hasi ginen formakuntzak diseinatzen, eta horregatik beti egin izan ditugun formakuntzak saiatu gara izaten oso luzeak eta izaten oso praktikoak, eta praktikak izatea zerbait reala. Eta gaur egun egiten ditugun ikastaroetan ere, hezkuntza departamentuarekin egiten ditugu eraikin errealak. Eta gero geratzen dira hor nonbait, eskola batean edo parke batean, eta gero jendeak bisitatzen ditu, eta esperientzia da oso ezberdina egiten duzunean, maketa bat gero badakizu gordeko dela nonbait edo botako dela ez, edo zerbait erreala egiten duzunean. Orduan ikasketa hori izan da guretzako oso klabea, eta klaro, gero ere formakuntzak oso luzeak direnean ere, ekonomikoki ja ez dira inerrazak ere ordaintzeko, orduan hor laguntza publikoa oso garrantzitsua izan da ere honen garapenean. Jarri dezakezu adibideen bat, ze eraikin egin dituzuen edo formakuntzaren batean? Bai, bueno, eraikin asko egin izan ditugu hemen agotzenean, eta agotzenearen hainbat zati eraiki dira formakuntzei esker, edo formakuntzen praktiken ondorioz, baina Donibaneko institutuan ditugu eraikin batzuk eginak patioan, Auzperriko kontzejuan, Etxarri-Larrauneko kontzejuan, ditugu pizkatxo bat Nafarroko leku ezberdinetatik sakabanatuak egin ditugun ikastaroetan beti eskaintzen dugula. Egingo dugu ikastaro bat, eta ikastaroren ondorioz sortuko da etxola bat, edo egurrarekin egindako egitura bat, edo dena delako. Orduan, non jarriko dugu, ez? Guretzako garrantzitsua da izatea helburu bat, eta gero desmontatzea eta txoko batean gordetzea bada, ez du benetan betetzen funtzioa, ez? Bueno, bilak eta kabainak. Agotzeneako beste alderdi ezagunetako bat ostatuak dira. Zein irizpideren arabera diseinatu zenituzten bilak eta kabainak? Pixka bat azaldu duzu, irizpide asko jarri dituzue eraikitzeko, baina bueno, azaldu pixka bat orain berriro. Bai, klaro, etxolak sortu genituen eraikina sortu eta gero. Orduan, kontzeptua oinarrian da berdina, dira material naturaletaz osatutako etxolak, dira ere bioklimatikoki diseinatuak, lastoarekin, egurrarekin, eta bar.
Igual etxoletan bai eman geniola beste ikuspuntu berri bat, eraikinean presente zegoena, baina etxoletan pizkatxo taratago eraman nahi izan duguna, eta izan da diseinuarena, edo estetikarena. Azken finean etxoletara hurbilduko da jendea zeinetan ez du zertan interesa izan behar bioeraikuntzan. Baizik eta etorriko dela besterik gabe, Nafarroa ezagutu nahi duelako eta leku bat bilatu duelako eta gustatu zaizkio argazkiak eta orduan aukeratu dezake gure etxola bat, jakin gabe ere material naturalez egina dagoela, ze proiektuaren barruan daudela eta bar. Orduan jende horri erakarri nahi genion ere bioeraikuntzari eta erakarri nahi genuen ere jasangarritasunari, ez genekin oso ongi zer egin, ez? Eta orduan guretzako estetikoki inpakto handia eramatea sortzen du esperientzia horretan ere esateren hostia, etxola hau, baina ze material arraroekin dago egina, ez da margo tipikoa, lurra dago geltxarekin egina, baina hau eta nola egin dute eta zergaitik eta jende asko etortzen da eta batean topatzen du etxola bat nolakoa den eta hasten da galdezka, ez? Eta esaten du, eta hau nola dago egina, eta hau zergaitik, eta orduan hasten zara kontatzen eta batean bizitzen dute esperientzia hori, ez? Gure hezkuntzarekin ere sortu nahi genuen hori, askotan sortzen dugu besterik gabe jendea etortzen delako, etxola ikusi eta berela hasten zaizkiolako galderak eta gu erantzuten gogoz, hau da gure proiektua eta ezagutzen dugu eta gogotsu gaude azaltzeko. Zuk uste duzu desberdina sentitzen direla pertsona horiek halako leku batean lo egiteaz edo bizitzeaz? Bai, askotan gertatu zaigu jendea etorri dela eta esaten duela ez duela inoiz hain ondo lo egin edo aspaldi ez duela hain ondo lo egiten, ez? Eta nik uste dut baduela eragina, pentsatu dugu ez bakarrik sortze ditugun materialak eta nola akaberak diren naturalak eta ez dauden toksikoak barnitzetan eta horrela. Baizik aparte ere, daude oheak iparraldera zuzenduak, daude ere aztertuak lurrean dauden linea jarmanez berdinak ere energetikoki ere kokatzeko, kontutan izan dugu ere elektrizitateari dagokionez zirkuitoak izatea ahalik eta minimalistena, interruptore konmutatuak ez egotea, eta arlauko hainbat irizpide jarri ditugu benetan jendearen osasuna eta esperientzia izateko benetan ezberdina. Eta jende askok nabaritzen du, jende askok ez du nabaritzen, baina igual gure egunerokotasunean ere ohituta gaudelako horrelako espazioetan bizitzera, baina jende asko komentatu dugu eta igual ez zen kontziente gauzaiek zuten eraginaz eta hemen etortzean esan asaldu ze neurriak hartu izan ditugu benetan hori gertata dadin eta orduan esate dute, ostras, igual orain bueltika bat eman behar diot eta nire etxera bueltatzen nahi zenean, igual begiratu behar dut interruptoren afera hori edo igual, margotu barko banu etxea berriz, igual saiatuko nintzateke beste margo mota bat erabiltzea edo dena delako. Orduan, gertatu da, bai. Eta aipatu zu adibidez energiari buruz dituzuela plakak, baina gero ja ostatu bakoitzean zer energia erabiltzen duzue? Elektrizitatea sortzeko berdina. Erabiltzen dugu zirkuito berdina, eramaten dugu horra eta jazta. Eta gero, etxolak berotzeko hor genuen zailtasun bat, etxolak dira oso txikiak eta daude oso ondo diseinatuak, orduan daude oso ondo isolatuak. Orduan, behar dugun bero kantitatea da oso txikia. Beharko genuke ahalik eta estufa minimoena, baina ez daude ere hain txikiak. Egon ginen pentsatzen eta kasi eroste ditugu autokarabenetarako jartzen diren horietakoak, baina azkenean erabaki genuen hain energia gutxi kontsumiten zuela, gasarekin egin genezakela eta naiz eta kontraesan bat suposatu, hain kantitate gutxi gastatuz gero, nahikoa izango zela horrekin. Bale, eta ur eta hondakin kudeaketa? Ura ekartzen dugu Zubiritik. Daukagu gure partzelan ur deposito bat eta gure sistema fotovoltaikoarekin elikatuta bonbeatzen dugu, Zubirin dugun bonba batekin ura honaino eta gero jamendik erosten da grafitatearekin. Ze ura da zerbait hori, erekin publiko bat izanik, ziurtatu behar zara, kalitatezkoa izatea eta eta orduan ur propioa izatea putzu batekin eta horrela, ez da aukera oso bidegarri bat, orduan hori mankomunitatetik hartzen dugu. Eta gero hondakinak, hemen daukagu fosa septiko bat, da fosa septiko bat pizkatxo bat berezia, ze deskonponitzen ditu barruko materiak, eta fosa septiko horretan geratzen dira hondakin solidoak eta likidoak direnak pasatzen dira fitodepurazio balsa batetara. Daukagu hemen balsa bat egina, nahiko handia, landare ezberdinekin eta harri tamaina ezberdinekin
hor sortzen da mikrobiologia bat, ur hori garbitu egiten duena. Bai? Eta gero, ur hori garbitu eta gero, betiz berriz botatzen dugu infiltrazio putzu batetara, eta naturak hartzen du bere gain ur garbia bezala. Hor daude arketa batzuk, eta noizbehinka gutxi gorabehera urtean behin egin behar ditugu analisi fisiko-kimiko batzuk, eta bidali behar dugu laborategi batetara ziurtatzeko egiten ari guztia funtzionatzen ari duela, eta momentuz urte hauetan ez dugu arazorik izan, eta lortu dugu analisi hori positibo ateratzea. Orduan, esan dugu gure landaretxoak garbitzen dituztela gure urtzikinak. Bai. Eta kalkulatu alduzu ostatuetan egonaldi batek sortzen duen karbono aztarna? Ez dugu neurtu. Pentsatu baino gehiagotan, eta ez bakarrik eraikinean, etxola batean gau bat pasatzen da, baizik eta eraikina bera sortzeari begira, eta ez dugu neurtu. Eta egia esan da, beharko genuke inbertsio handi bat denboran eta errekurtsotan, eta hori gainera egin behar du pertsona batek badakiena horren inguruan, badaude enpresak ez dutela, baina, ez dugu tarterik izan, edo ez dugu erabaki horretan inbertitzea, eta gaur egun, gu badakigu dela orokorrean egiten dena, baina askoz gutxiago, ez dugu neurtu, baina, momentu honetara arte ez dugu behar izan bintzat. Ingurune natural honek laguntzen aldu hiriaren erritmotik deskonektatzen? Bai, noski. Eta nabaritzen dugu asko etortzen direnean hiri handiko pertsonak. Etortzen direnean Madriletik, Bartzelonatik eta horlako hiri handietatik jendea etortzen denean, behin eta berriz aipatzen dute zenolako lasaitasuna, nola bapatean gauean isiltasuna egotea beraentzat dela, azkenean hiri handietan, inkluso goitzeko ordu lauetan entzuten dira gauzak, pasatzen dira kotxeak, pasatzen dira motorrak eta bar. Eta hemen gehien eskertzen dutena da isiltasuna eta leihoa ireki ahal izatea batez ere udan freskolo egiteko izan gabe atzean soinu horiek, eskertzen dute asko bai. Pixka bat aholkularitzan sakontzeko, beste zerbitzuetako bat aholkularitza eta kontsultoretza da, zertan datza zehazki bioeraikuntzako aholkularitza? Egin izan ditugu formato ezberdinetan. Bai oso adibide ohiko bat da, pertsona bat edo bik etxe bat eraikin nahi izatea, eta orduan gurekin harremanetan jartzeko, behar dutelako laguntza, eraikin hori nola izango den erabakitzeko. Eta orduan planteatzen dizkigute galderak, batez ere eraikitze sistema ezberdinen inguruan, eta zeintzuk ze abantaiak eta ze galerak dituzten bakoitza, eta pixkatxo bat hori jakiteko, igual, lastozko etxe bat edo material naturalez osatutako etxe bat egin nahi izatekotan zeintzuk diren abia puntuak. Hori da aholkularitza oso tipikoa. Badago ere beste aholkularitza bat ere nahiko zuzendua ez hainbeste eraikitzeari baizik eta proiektuari bera, daude pertsonak landa eremuan proiektuak sortu nahi dituztela eta proiektu horren ibilbidea zein den behar dute jakin, eta horretarako gurekin jartzen dira harremanetan, gu jada ibilbide hori egin izan dugulako, eta orduan nahiko argi dugu pizkatxo bat zeintzuk diren Nafar Gobernuko araudiak landa eremuan eraikitzeko, proiektu motak sortu daitezken, zeintzuk ez, eta horren inguruan ere hainbat formakuntza egin ditugu. Eta gero badaude beste aholkularitza batzuk, igual teknikoagoak egin izan ditugunak igual arkitekto estudiotarako edo horrelako zerbait, pizkatxo bat ja lehen aipatu bezala eraikitza sistemai dagokionez, baina ja pizkatxo bat hori teknikoagoa, ez? Paretak ze kapak izango dituen eta nola antolatuak eta ikusteko pizkatxo bat lehen aipatutako diseinua kontutan izateko eta bartze igual badaude arkitektoak oso formatuak daudela hauetan, baina beste hainbat ez, orokorrean gaur egun arkitektura karrerak ez duelako apenas aipatzen material naturalak, aipatzen du gehienez jota egurra eta oso gutxi, eta guretzako irekitzen da abaniko handi bat, orduan guk horretan lagundu bezakegu, gu espreski horretan formatu garelako eta horretan ere laguntzeko aukera zaitegu. Orduan aholkularitzak izan dira zerbait oso puntuala, oso noiz behinka gertatzen dena, baina gertatzen denean ere nahiko anitza. Orduan, zelako proiektuetan egin duzue aholkularitza edo lagundu izan duzue? Batez ere hori esan bezala kantitateetan gehien bat izan da beraien etxeak eraikin nahi izan duten pertsonen aholkularitza. Orduan egin ditugu hainbat aholkularitza, horietatik batzuk gero ez dira garatu proiektuak eta gero beste batzuk garatu dira. Orduan, justu adibidez orain urrian hasiko gara obra bat ere, eraikiko dugu etxe bat,
eta haiek hasi ziren bere egunean gurekin ikastaro bat egiten, gero eskatu zuten aholkularitza bat, eta orain ja, bien proiektua, baimenak eta guzti hori izita, hasi bar gara haien obra eraikitzen. Ekin egin dugu prozesu osoa. Zer izan da zuentzako halako proiektu batean parte hartzea eta halako proiektu batean hori laguntzea? Hombre, guretzako pertsona bat ikastaro batetara etortzea, hori eta gero, igual batzuen ideia lehenagotik, baina ziurtatzea hori egin nahi duela eta gerora egitea, guretzako da neurketa positibo bat bezala, edo balorazio positibo bat bezala. Ikusten dugu, baduela eragina egiten ari dugun hori eta sortzen ditugun azitxo horiek batzutan loratzen dutela, eta horlako bat loratzen dutenean, posten gaitu. Baditugu adibidez berdinak, badago neska bat ere gurekin formatzen hasi zena, egin zituen ikastaro pare bat gurekin, gero egin zuen beste formakuntza eta gaur egun bizi da bioeraikuntzan. Eta badaude hainbat pertsona gure inguruan, lan egiten ari dutena gaur egun bioeraikuntza munduan, eta lehendabiziko formakuntzak gurekin egin zituztela. Orduan, horlako adibideak gertatzen direnean guretzako bete gaitu postasunez eta pixkatxo bat balidatzen du, egiten ari dugun hau baduela bere impactua eta baduela bere zeregina eta Bueno, Agotzenea kriston proiektua da, hainbat adarrekin, eta baldituzue edo baduzue pentsatuta etorkizunera begira beste zertxo bait? Ideiak ditugu aldi oro, eta gero denborak esango du, ideia horak garatzen diren edo ez diren garatzen, baina, adibidez, formakuntza lorrean, beti ez, nahi dugu pizkatxo bat aratago joan, eta pizkatxo bat gero eta formakuntza handiagoak, zabalagoak, leku ezberdinetan, formatu ezberdinetan egin, eta, gutxinaka ari gara horietan sakontzen. Obra prozesuetan ere, aukeratzen gero eta gehiago zintzuk diren gure gustukoak diren obrak, gure filosofiarekin lotutak dauden obrak, eta orduan horretan ere pizkatxoa sakontzen. Formakuntza lorretan ere, aparte beste formakuntza bat ere pizkatxo bat berreskuratzeko ere grina badugu, ez dakit iritsiko den, ez den iritsiko den, nola iritsiko den, baina baditugu esto. Eta gero turismo alorrean, beti ditugu ideia gehiago, egiteko etxola berriak, ezberdinak, hemen ere gure inguruan beti daude gauzak egiteko, beti ditugu gauzak pendiente, urbanizazioari dagokionez, daukagu pista bat, beti nahiko genuke hobetu, baina badugu ere piztina bat egiteko gogoa, baina igual ezin dugu egin, baina beti gabiltza hainbat ideiekin mahai gainean, eta beti pentsatzen, eta beti ikusten ere jasangarritasuna, arlo ekonomikoa ere da jasangarritasuna mantentzeko esparru nagusi bat, gugara bi pertsona hemen bizi nahi izan dugunak, eta orduan hori mantendu behar da, orduan ere neurtu behar dugu pizkatxo bat ere batzutan ditugun ideiak, eta gero errealitatea zein den, eta nola gauden, eta ideiak beti. Proiektuan sakondu egin gara, ezagutu dugu, baino gogotsu geratu naiz proiektua ezagutzeko, pertsonan ezagutzeko eta ikusteko instalakuntzak, beraz hori ikusiko dugu hurrengo saioan, mila esker saio honetan egoteagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.